Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora. Uztailak 25 dugu gaurko asteazkena eta gaur bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Garbiñe Ubeda kazetaria eta idazlea etorriko da. Obe Isilik liburua kaleratu zuen Elkar argitaletxearen eskutik eta orain gaztelerarako itzulpena egin du. Gero xehetasun guztiak emango dizkigu Garbiñek, bai istorioari dagokionez eta baita zenolako prestaketa lanak eskatu egin duen obra honek ere kontatuko digu. Ondoren Nerea Arana izango dugu, Zermin Nafarroa Komisioko teknikaria. Orain dela 15 egun, San Ferminak hor utzi genituen eta hausnarketarako garaia da orain. Zermin Nafarroan hori egin dute eta Zermin Nafarroaren kasuan desgaitasunen bat duten pertsonekin lan egiten dute eta zenolako espazioa izan duten jaietan ebaluatu egin dute. Gero Nereak ere azalduko digu. Orain hasiera emango diogu beti bezala saioari gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea hemen gertatu zen, Iruñean. 1512 urtean Gaztelako tropek Aragoiko Fernando Bigarrenaren babesarekin Iruña hiria konkistatu zuten eta. Salto egingo dugu 20. mendera. 1984 urtean Svetlana Savitskaya kosmonauta sobietarra espaziotik ibilitako lehendabiziko emakumezkoan bihurtu zen. Goazen gaurko titularrekin. Iruñean erroldatutakoek urriaren 15 arte eska ditzazkete euskera ikasteko ikastaro presentzialetan, online ikastaroetan eta barnetegietan euskera ikasteko diru laguntzak. Deialdia 38 euroz hornituta dago, iaz baino 3.000 euro gehiagoz, eta bateragarria da bestelako laguntzekin. Zerbitzu publikoen aldeko apustua, 58 milioiko inbertsioak, 840 lanpostu publiko eta lehen kontsultatutako itxaron zerrenden 40%ko murrizketa dira legealdiko 3. urtearen balantzeko puntu nagusiak osasun departamentuan. Epe laburreko erronka nagusien artean itxaron zerrenden murrizketen jarraitzea, lehen mailako arreta eta osasun publikoaren aldeko apustuari eustea eta tutera naiz Lizarrako osasun eremuetan zerbitzu berriak sortzea dago. Ana Oiok gobernuak pertsonak politika publikoen gunean jarri dituela nabarmendu du. Kontseilariak 3 urteko legeldiaren inguruko balantzea egin du eta Nafarroa estatuan eta Europan ahots propioa duen lurraldea izatera iritsi dela berriro ere berretsi egin du. Eskubide sozialetako departamentuak 45 urtetik gorako eta iraupen luzeko langabeak kontratatzea bultzatzen du hilero 1.000 eurora bitarteko laguntzekin. Gaurtik aurrera asteazkenarekin enpresek irabazi asmorik gabeko erakundeek eta langile autonomoen erregimeneko pertsonek laguntzak eskatu ahal izango dituzte. Egunkarietako azalak birpasatuko ditugu orain eta egunero egiten dugun moduan Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian hau irakurri daiteke. 2017an Nafarroako langile bakoitzak 32.973 euroren kostea izan zuen bere enpresarentzat. Azaleko irudian emakume bat zaurituta eta negarrez agertzen da. Bere inguruan kotxe batzuk erretak ikusten dira. Suak Grezia jotzen du eta 70 hildako baino gehiago uzten ditu esaten du izenburuak.
ea zer daukagun diario de notiziasen. Lerroburu nagusian hau ageri da. Soldatak 4,1 igo ziren 2017an Nafarroan, igoera handiena izan duen erkidegoa. Azaleko irudian Tuterako jaien hasiera ikusi daiteke. Titularrak hurrengoa dio. Gora Tutera, Biba Santana. Euskal komunikabideak birpasatu baino lehen, edo berri egunkarira pasa baino lehen, hobe esan da, gara egunkaria ikusiko dugu. Goikaldean azaleko argazkian tenplu greko bat daukagu eta bere gainean kea laranjaz koloreko kea. Izenburuak honela azaltzen du. Suak Atenas inguratu eta suntsipena zabaldu du. Beherago lerroburu hau nabarmentzen da. Foro sozialak agenda erabakitzaile baten gaineko kontsentsu sendoa egiaztatzen du. Berri egunkariarekin amaituko dugu. Azaleko argazkian bakarra dago azalean irudi bakar bat eta ere Greziako eszena bat agertzen da. Suzko beste tragedia bat Grezian izenburupean. Bekaldean gainontzeko edukietan lehendabiziko berri hau ageri da. Foro sozialak adostasun sendo eta zabala sumatu du euskal presoen auziaren inguruan. Alboan eskuinean alderdiak bat datoz pentsioak Gasteizek kudea ditzan, kutxa bakarra zatitu gabe. Horren azpian zineleku, irudien bidez istorioak kontatzeko artearekin ikasten eta esperimentatzen. Amaitzeko iskin batean eskuineko muturrean, Espainiak helegiteak etengo dizkie polizia gehiegikerien legeari eta aurrekontuenari. Pasa gaitezen astenetako agenda ezagutzera. Uztailaren 31 arte Kondestableko atarian San Ferbrik 2018 Legozko iruindarrak erakusketaz disfrutatzeko aukera izango da. Udaletxe plaza, Iruñeko udaletxe plaza ikusi daiteke, izenburuak dioen moduan Legoz eginda. Abuztuaren 28 arte leku berean, Kondestable jauregian, beste erakusketa bat ikusi ahalko da. Final aurreko San Fermin kartelak hain zuzen ere. Gaur Largaiegon Donejakoaren omenezko jaiak ospatuko dira. Arratsaldeko 5etan, 8etan eta gaueko 10ak laurden gutxitan ekintzak izango dira. Bermuda izan da goizean, jokuak izango dira aurrentzat baina baita helduentzat ere 5etan, dantzaldia ondoren eta bukatzeko keimada bat. Hain tradizionala den Galizian egiten den moduan. Gaur arratsaldeko 7:30 Konpainia plazan Iruñean bideko dantzak, 4 urrats, folklorea ospatzeko aukere ezin hobea. Bihar arratsaldeko 8etan Zaldi Zuriaren txokoan kontzertu bat Jimmy Barnatan handeko Kokuners taldearen eskutik, doakoa. Bihar gaueko 10ak eta 4 Baluarte jauregiko teilatu 4ean 5. Rooftop Zinema aurrera egingo du proiektzio batekin gazteleraz. Bihar Gris pelikularen txanda izango da eta sarrerak 6 euro balio du. Bukatzeko igandean, goizeko 11etan jaitzen, bisita gidatuak, tailerrak, dastaketak eta bestelakoak izango dira jardunaldi gastronomikoetan. Gaur zerua lainotxo agertuko da, egunaren lehenengo partean tarteka oso lainotxo, baliteke goizean han-hemenka euri txiki egitea. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, temperatura maksimak gutxi jaitsiko dira. Ostegunean goizean lanbroa zerua lainotxo agertuko da, baliteke han-hemenka euri txiki egitea. Arratsaldean bero lainoak aratuko dira eta baliteke zaparrada ertainak botatzea eta ekaitza gihotzea. Ipar-mendebaldeko haize ahula ibiliko da, tarteka bizi, temperaturan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira.
albisteen txanda da. Goazen lehenengo Etxauri herrira. Udalak diru laguntza eskatu dio Nafar gobernuari balda etxeko galdara aldatzeko, orain dagoenak matxura asko baititu urteak direla eta. Honez gain, agitagiria handitu behar da tokiko inbertsioen proiektutik kontu sail bat eman baizitzaion Etxauri herriari. Obrak irailean bukatzea edo amaitzea espero da datorren ikasturteari begira, datorren kurtsoan han ekintzak egin ahal izateko. Bestalde, Etxauri herriarekin jarraituz, Etxauribarren eguna ospatzeko abuztua eta iraila artean jarduera ezberdinak egingo dira. Lehendabizikoa abuztuan izango da esan bezala, abuztuaren 11an, piragua ikastaro batekin. Irteerak, hitzaldiak eta bestelako jarduerak edo ekintzak ere izango dira. Guztiak ezagutzeko udalaren webgunean sartu zaitezkete eta han kontsultatu. Galarko zendeari dagokionez, abuztuan zehar hondartzara abiatuko diren irteerak, antzerkia, dantzaldia eta zine proiekzioa izango da. Galarko zendean, esan bezala. Eskaintza udalaren eskutik antolatu da eta informazioa bere webgunean aurkitu daiteke. Galarko zendea alde batera utziko dugu eta Iruña hiriarekin amaituko ditugu gaurko Iruñerriko albiste hauek. Abuztuaren 4an ingurumen hezkuntzako museoak 4 tailer eskainiko ditu gazteleraz eta baita euskeraz ere. Lantegiek edo tailer hauek hurrengo izenburuak dituzte. Nor gehiago bizi da gurekin edo hemen, alde batetik Nafarroako fauna ezagutzen, bestetik elektromendekotasuna hirugarrena izango litzateke eta azkenengoa horrela da papera egiten den modua. Doakoak izango dira eta gutxienez 8 pertsonek osatutako taldeak sortu beharko dira. Iruñean erroldatutakoek urriaren 15era arte eska ditzazkete diru laguntzak euskera ikasteko ikastaro presentzialetan, online ikastaroetan edo kurtsoetan eta barnetegietan. Xehetasun eta informazio guztia udalaren webgunean, Iruñeko udalaren webgunean aurkitu daiteke. Hiriko historia ezagutzeko bisita gidatuak ere prestatu egin dira. Espazio emblematikoak bisitatuko dira eta 1700 pertsonendako lekua izango da. Sarrerak irteerak baino 30 minutu lehenago lortu daitezke turismo bulegoan, naiz eta erreserba egiteko aukera ere eskaini. Horretarako erreserbak egiteko 948 420 00 telefonora deitu edotat oficinaturismoabildua.pamplona.es emailera idatzi beharko da. Udalak helegitea aurkeztuko du auzitegi probintzialaren autoa dela eta. 2016 garren urteko uztailaren 7an emandako gertakarietan parte hartutako kondenatuek lortutako behin-behineko askatasunak aldaketarik izango ez duelaren kontra, alegia. Arakin laguntzaile eta urdaitegi laguntzaileak behar dira astelenetik larunbatera kurrikuluna bidali mailen.seleccionabildua@diagroup.com helbidera. Jangela arduraduna behar du jaso ikastolak dietetika nutrizion esperientziarekin eta lehen arreta titulazioarekin. Ordutegia goizeko 9:00tik arratsaldeko 3:00 kurrikuluna bidali xagirre@jasoikastola.net helbidera. Erizaina behar da ordutegia, arratsaldeko 3:00 eta 4:00 gaueko 10:00 lanaldi osorako kurrikuluna bidali ikersanchez@elcorteingles.es helbidera. Arakin urdaitegi sekziorako 2 langile behar dira kurrikuluna bidali ikersanchez@elcorteingles.es helbidera.
ezgaitasun psikiko duten personen zainketarako 5 teknikari behar dira asteburuak eta ordezkapenetarako. Sarrigurenen kurrikuluna bidali recepcion.lasaias@domusbi.es helbidera. Altzari muntaketarako langilea behar da goiz eta arratsaldez lan egiteko. Kurrikuluna bidali naiara.cambra@randstad.es helbidera. Ingelera eta arabiarra hizkuntzak dakien administraria behar da. Lan ordutegia goizeko 9 arrasleko 5 eta 4 Urteko soldata gordina 19.500 euro. Kurrikuluna bidali irunaempleo@irunaempleo.com helbidera. Elektrizista behar da lanaldi osorako goiz eta arratsaldez 1.100-1.200 euroko soldata gordina hilean. Kurrikuluna bidali irunaempleo@irunaempleo.com helbidera. Gozogilea behar da txandaka lanean aritzeko astean egun bat libre. Kurrikuluna bidali estibaliz.prieto@nortempo.com helbidera. Hozkailu eta klimatizaziorako teknikaria behar da. Kurrikuluna bidali sonia.jimenez@randstad.es helbidera. Kamioi trailerrerako gidaria behar da. Nazioarteko ibilbideak egiteko. Kurrikuluna bidali goikogar@hotmail.com helbidera. Arazurin txandak antolatzeko arduraduna behar da. Lanpostuaren inguruko xehetasunak eta kurrikuluna bidali i.ezkurra@tasubintza.com helbidera. Gaia jarriz responsable turno Arazuri. Terrazetarako zerbitzaria behar da gutxienez 3 hilabeteko esperientziarekin 1.100 euroko soldata hilean. Kurrikuluna bidali sagrario.angiano@asaudicon.com helbidera. Menpekotasun personak zaintzeko 2 langile behar dira. Udako denboraldirako. Kurrikuluna bidali rrhh@amabir.es helbidera. 2 autobus gidari behar dira. Lanaldi erdirako. Kurrikuluna bidali 2018 konduktor@gmail.com helbidera. Gizarte integrazio programetan lanerako 3 hezitzaile behar dira. Asteburuak, jai egunak eta gaueko txandak egiteko. Lanaldi erdirako. Kurrikuluna bidali selekzionpersonal 40zazpi@gmail.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve.